Kaixo, bideo honetan esleipena bea azalduko dugu, bai? Lanpostu aukeraketa eta, bueno, beste informazio orokor batzuk, baina lanpostuen aukeraketa, bale? Venga. Venga, ba, esleipena. Sarrerako bideoa azaldu duen bezala, parte hartzen duen kolektibok hauek die, aurtengo kasun hezkuntza laguntzako espezialistak eta zein hezkuntzako interprete bakarrik hartuko due parte, ordezkapenetako zerrendatan dauden izan gaiek, bale? Eta ezigunean laneako prest daudenak, edo jartzen dienak. Bale, beti puntuazio minimo bat ezartzen da, aurten hezkuntza laguntzako espezialistan 3 puntu da, hoi edo gehiago duenak derrigortuta daude parte hartzea, zein hezkuntzakon kasun 0 puntu da, denak hartu beharko du parte, bale? Derrigorrez. Nik 2 puntu baldin baditut hezkuntza laguntzako espezialista bezala, borondatez hartu daiket parte, bale? Eta kasu hortan, ez zait forzosoik eskainiko, ez lehituko. Bakarrik hartuko dio kontutan nik iten dituten aukeraketak. Kolektibo bakoitzek esan bezala, bere puntuazioa dauke, orduan kontuz. Venga. Egoera berezi batzuk badaude, esleipen prozesu honetan parte hartzen duena, bai? Lehen esan bezala, gurasotasun baimenen daudenak, suspension transitorian daudenak, egoera hauetako baten baldin bagaude, esleipen honetan parte hartzen dugu berdin-berdin, bale? Esleipenen parte hartzen dugu eta gero ez dugu jabetza egiten. Jabetza ingo genuke, barkau, ez dugu jabetza egiten iraien baten, eta jabetza ingo genuke egoera hori bukatzen danen, bale? Gaixotasun arruntagatiko baja, adibidez da, jo kase, kalen noa eta hankapuzkaude bajan nago. Kasu hortan, esleipenen parte bai hartzen dut, baino iraien baten jabetza inberra dauket, eta orduan alta hartu beharko nuke iraien bateak, bale? Olako dei asko jasotzen ditugulako. Bajan nago, bueno, seguntze bajadan, eurko egoera hauetako bat baldin bada ez, baino baja arrunte baldin bada, iraien bateako naiz eta guain esleipenain, iraien bateako altan jarri behar dut jabetza egiten, bale? Ikasturte hasten danen egoera honek jarraitzen baldin bado, hauetako egoera baten baldin banau, eta jarraitzen bado, lurralde ordezkaritzan abixau beharko duke. Vale? Eskainiko dien kontratu motak, bale, lepartekok edo bakantek, ordezkapen kontratuk ze motatakok, liberazio sindikala aurre ikusten dala lehenengo printzipioz urtebetekoa izango dala, baina lehen hau bukatzen bada liberazio sindikala, lehen hau bukauko da nire kontratue, edo urte sabatikongatik, bai, urtebeteko kontratu izango litzekena. Eta gero, ekoizpen gora berengatiko kontratuk edo lan metaketak. Bale, kontratu ezen motatakoa izango dan, lanpostun behin betiko zerrendan zehaztuta etorriko da, bai? Lanpostun zaugarrik agertuko di eta horra agertuko da, ze kontratu mota izango da. Parte hartzaiek, prozesu honetan zeinek hartzen dugu parte? Bueno, behin-behineko zerrenda aterako da, karo, daude bitaletan jarrita, bai? Hau izango da hezkuntza laguntzako espezialistan datak eta hauek interpretenak. Beti bezala egongo da behin-behineko zerrenda bat, erreklamazio epe bat eta behin-betiko zerrenda bat. Eta hemen berdin, bale? Behin-behinekoa, erreklamazio epea eta behin-betikoa. Eta hor dituzue datak. Behin-behinekoa gure kasun aterako da uztaien 3 eta zein hezkuntzako interpreten kasun abuztun 24, bale? Hartu kontutan data hauek, ezkenen data hauetako bat saltatzea edo prozesun zati bat saltatzeko, gure esleipena hankaz gora jarri daikelako. Lanpostuk, eskainiko dien lanpostun behin-betiko zerrenda aterako da uztaien 4 hezkuntza laguntzako espezialistana eta zein hezkuntzako interpretena abuztun 25, bai, hauek esleipena berandu goiten duen. Eta esan bezala, lanpostun zerrendan ezaugarrik agertuko die, kontutan hartu orientagarrik diela eta batzutan aldaketak egon daizkela, eta baita kontratu modalitatea ere zehaztuta egongo da. Bale, eskaerak itea zer da, ja lanpostu aukeratzea, bai? Nik hau nahi da eta hau ez nahi, bai? Eskaera epea izango da, gure kasun, hezkuntza laguntzako espezialistan kasun, uztaiak 5-7, kontuz ordutegi batzu daudelako, ez utzi uztaien arratsaldeko 6etako, ja epea ezkanpoengo ginekelako, eta zein hezkuntzako interpreten kasun abuztun 28tik 29, bale? Goizeko 9-tatik 9. Bale, gero aterako lieke behin-behineko zerrendak, hemen dituzu bidatak, erreklamazio epe batengo litzeke beti bezala, hemen bidatak, eta abuztun 30 aterako litzeke behin-betiko ebazpena. Bale, nola inber dugu eskaera, bai? Ez ziguneatik ingo dugu, ez zigunean eremu pertsonala, izapidea langileen saiarekin, ezik eta bereziko ikasturte hasierako esleipena, eta eskaera atalen sartu beharko dugu. Ez da komeni azkeneko eguneako guztea, bale? Zati, posible da sistema saturauta otea, arazoko ematea, edo zer gauza, bazpare ez utzi azkeneko eguneako. Denborak inen, bale?
Venga, eskaeran sartzen geanen, datu babesteko lege organikoa onartzea eskauko digue, bale? Lauki txiki hoi aktibatzen ez baldin badeu, beste guztie ineditable bezala agertuko zaigu, bai? Ezingo dugu ezer aldau, ezer aukerau. Lehenengo beharrezkoa eta derrigorrezkoa da, lauki txiki hoi, datun babeseko lege organikoan lauki txiki hoi aktibatzea. Eta eskaera bakarra egiten dugu, naiz eta kolektibo baten baino gehiotan apuntauta egon, bale? Ni baldin manau hezkuntza laguntzako espezialistan zerrendatan eta fisioterapeutan zerrendatan, eskaera bakarra egin behar dut. Eskaera bakarran sartzen ditut denak. Eta gainat, txandakautare sartu deizket. Sartu deiket hezkuntza laguntzako espezialistako 5 lanpostu, gero fisioko 2, berriz hezkuntza laguntzako espezialistanak, bale? Txandakauta jarri deizkegu. Venga, eskaerako atalai ematen diogunen eta aktibatzen deunen datun babeseko lege organikon kasillatxoi, ja agertuko zaigu dena editable edo manipulatzeko modun, bai? Ikusiko dezue atal desberdinek daudela, bale? Lehenengo daukeu identifikazio datuak, parte hartzeko datuak, eskaera gehitu eta dauden eskaerak, bale? Identifikazio datutan agertuko zaizkigu gure datuk lehen ikusi dituguna, bai? Izena bizena, nana, olako datutxo batzuk. Eta gero, parte hartzeko datutan berdine. Hor agertuko zaigu, ze lanaldi, ze lurralde, bai? Ze aukerak eta inditugun. Hor ez dauko ezer editau beharriko, ia zehaztuta dau aurreko prozesutan. Ordu noi da, ikusteko eta listo. Eta gero daukeu eskaera gehitu atak. Hortik inberko ditugu gure eskaerak, bale? Eskaerak egiteko 2 aukera izango ditugu. Bat, izango da eskaera konkretu egiteko, hau da, nahi dut lanpostu hau, bai? Gure Engolopelarreako eskolako lanpostu hau, edo eskaera generikoa, esan deiket nahi ditut, Arabako lanaldi osoko lanpostu guztik, bale? Orduan, eskaera konkretu izango da lanpostu bakar bat eskatzeko, eta egiten da plazan zenbakie sartuz. Zein da plazan zenbakien? Uztaien 4 uste dut aterako da lanpostun behin betiko zerrenda, eta lanpostu bakoitze geukiko do bere ezkerren zenbaki bat. Zenbaki hoi sartu behar den nikor, bale? 10. plaza, 45. plaza, bale? Zenbaki sartu behar du. Eta eskaera generikoa itxeko, da esan deuna, ezaugarri jakin batzun araberako eskaera orokor bat itxeko. Adibidez, nik nahi ditut. Arabako lanaldi osoko lanpostu guzti, bardun jarri beharko dut. Araba, lanaldi osoa, eta behar aterako dizkiten. Bale? Orduan, eskaera baten, esan deuna kolektibo desberdinek bezala, eskaera motak ere txandakauta jarri deizkeu. Jarri deiket konkretuki Arabako eskola hau, eta gero Gipuzkoko ez dakit zein, eta gero, bai, konkretuk eta generikok txandakauta jarri deizkeu. Akordau beti eskaera bat iten deunen gorde ematea, bale? Eskaera bakoitze egin da gero gorde eman, bestela altarrita, eta ez da kontutan hartuko indeun aldaketa. Bale, beste gauza bat, kontuz generikokin. Eskaera generiko horiek egiten ditugunen, sistemak guri lanpostu bat esleitzeko irizpide batzu behar ditu, ezin digu eman behai sudurren puntan jartzen zaiona, bale? Sistemak behak zehaztuta ditu irizpide batzuk. Hau da, nik generikoa egiten detenen irizpide hauek jarraituko die, bale? Kategorin arabera, lehenengo esleituko zait fisioterapeutan kategoriko lanpostu bat. Gero, okupazioterapeutena, hezkuntza laguntzako espezialistana, transkribatzaileena eta interpretena. Lurralde historikoen arabera eskatzen baldin badet, lehenengo ordenauko dizkit Arabakok, gero Bizkaikok eta Gipuzkokok. Hau jakitea garrantzitsua da, zaiztenen norbaitek, ez dauket gogoa dena banaka sartzeko eta generikoa egin dut. Claro, baina kontu zibil izaten, nahi baldin badituzu lehenengo, adibidez, Gipuzkoko lanpostuk, generikoa egin da, behar lehenengo Arabako ordena bar dizkizu, eta azkena jarriko dizkizu Gipuzkokok. Bale? Orduan, irizpide hauek kontutan hartu generikok itxeko garaien. Bale? Bazpare. Venga, guk plaza zenbaki esartu, eta ematen badiogu, imaginau, 25, alegria dulantzi. Eta ematen diot gorde, bai? Beran, agertuko zaigu dauden eskaerak izeneko atal bat, eta hor agertuko die ditugun aukeraketa guztik, inditugun aukeraketa guztik. Bale? Generikokin indare berdin, bai? Gu generiko bat iken daunen, beran agertuko zaizkigun dauden eskaerak. Bale? Eskaera zerrenda hontan, ezkerreko zenbakik esaten digun orden zenbaki edo lehentasune. Nik lehenengo lanpostu bezala nahi dut, hau. Bigarren bezala nahi dut, hau, bai, gure lehentasune edo ordena markatzen du zenbaki hauek.
eta eskuineago agertzen den zenbakik, agertzen du lanpostu zenbakie. Bai, zerrendako zenbakie, hau da. Nik hartu baldin badet lanpostu behin betiko zerrenda, pentsa hau. 5 zenbakie, alegria dulantzi, sartu dut. 5 zenbakie, alegria dulantzi, eta mandiotu gorde. 5 hori agertuko da hemen. Vale? Eta hemen agertuko da nere prioridadea edo nere lehentasune, ze ordenetan nahi dituten. Vale? Eskaerak egiten ditugunen, pentsau, kontura hogeala, eskaera bat ez dut ondo sartu edo bat ezaba hori nahi dut. Vale, juten naiz beko atal horta, eta lanpostu bakoitzek, sartu duten lanpostu bakoitzek, izango do, lanpostu bakoitzek izango do bere ondon zakarrontzi marrazki bat. Vale, hori da ezabatzeko. Kasu honetan, Bizkaiako hezkuntza laguntzako espezialistan, B02 murriztua euskara bigarren lanpostue, hau da, Bizkaiko B02ko bigarren lanpostue, ezabau nahi dut, ematen diot honi, ematen diot zakarrontzi horri, eta ezabatzen dut. Bale? Hau da, ezabatzeko. Josus nakuntzait. Da, ezabatzeko. Eta bain beste bata, nola aldau lehentasune. Ni jarri ditut 3 lanpostu, 1, 2 eta 3 orden hortan, baina esaten dut, 3. jarri duten lanpostua igual lehenengo aukera bezetan nahi dut jarri, ez? Nola inberdet. Lanpostu bakoitzek hemen bere aldamenen ditu gezi batzuk. Ordunik 3. lanpostu hau nahi badet gora igo, eman barko diot gezi horrei, nahi deten lekun kokau arte. Ordu, gogorau, ezkerreko zenbakie da guk ematen diogun lehentasun ordena, eskuinekoa da plazan zenbakia. Ezabau nahi baldin badet, zakarrontzitik inberdet, eta lehentasun aldo nahi baldin badet, gezi hauek gora bera moituz, ingo ditut edo hilu edo jetxi. Epea zabalik daukeun bitarten, nahi ditugun aldaketa guztik indeizkeu. Hoi bai gogorau, beti, gorde, aldaketa bat iken daunen, gorde. Eskaera bat iken daunen, gorde, dena gorde, beti gorde. Orduan, epea zabalik daun bitarten, nahi adina aldaketa indeizkeu. Eta imprimitu dikeu zirriborro bat. Identifikazio datuak bloke hortan eskubitan agertuko zaigu botoitxo bat imprimatu jartzen dona, Eta aldaketa edo eskaera epea zabalik daun bitarten zirriborroa ateako zaigu, izango da folio bat gure datu eta eskaerakin eta jarriko do zirriborroa. Behin epea bukatzen danen, eskaera automatikoki itxiko da, ezin da aldaketa ikin eta inditugun azkeneko aldaketak gordeko die edo hartuko die kontutan. Eta kasu hontan, imprimitu dikeu, baina ja ez do zirriborroa jarriko, izango da folio bat gure datukin eta zirriborroa marka gabe, ja definitiboa dalako gure eskaera. Venga, ofiziozko esleipena edo forzosok. Kontuz, zatik, egoera batzutan esleipen forzosok edo ofiziozkok eman daizke, Adibidez, parte hartzea derrigortuta bagaude eta ez badeu parte hartzen, hau da, puntuazioan arabera, nik ditut 5 puntu eta urten zehaztu da hezkuntza laguntzako espezialistan kasun 3 puntun. Ni behartutan hau parte hartzea. Ez badet parte hartzen, sistemak automatikoki ofizioz eman behar dit lanpostu bat. Eta berdin, parte hartzea behartutan hau, baino ez ditut lanpostu denak izen dau. Pentsau, behartutan hau parte hartzea eta 500 lanpostutik aukera hau ditut 100. Nere txanda iristen danen, 100 lanpostu hoi edenak emanda baldin badaude edo esleituta baldin badaude, sistemak gero ja ofizioz emango dit beste bat. Orduan, garrantzitsue da, derrigortuta gaudenok parte hartzea, eta garrantzitsue da, derrigortuta gaudenok lanpostu guztik edo ahalik eta gehienak izendatzea. Ez baditugu denak izendatzen, gure txanda iristen danen, aukera hau ditugun guztik esleituta badaude, forzoso emango digue. Orduan, kontu zibili horrekin. Gero badaude lanpostu batzuk forzosoki eman ezin deizkenak, Adibidez, gela terapeutikotako lanpostuk, Gorbeialde eskolako igerilekudun lanpostuk, eta edatze proiektu eduen lanpostuk ezin dizkiate eman forzoso. Orduan, horiek bai utzi dizket aukera gabe, edo nire irizpiden arabera ordenau, baina badakit betire inoiz ez zaitela emango derrigorraz. Eta berdin, borondatez parte hartzen badeu. Nik ez badauket puntuazio minimoa parte hartzeko eta borondatez parte hartzen balin badet, forzosoik ez zait emango. Nik 5 lanpostu aukeratzen balin baditut, bakarrik emango zait, 5 hauetako bat libre baldin badao, hoietako bat. Aukera hau ez detena, ez zait emango inoiz. Lanpostuari uko itea,
Behin esleipena bukatzen denen eta lanpostu bat esleipen zaigunen, ezin izango diogu ukoin orokorren, bale? Badau egoera zehatz bat, ukoitea onartuko zaiguna, baina soilik egoera zehatz hortan eta oso zehatza, bale? Noiz onartuko zaigu ukoitea? Ustekabezko egoera baten ondoriozko baldin bada, gure borondatez sortu ez dana, eta eskaerak iten hasi baino 3 egun lehenautik jabetzain bitarten eman baldin bada egoera hori, bale? Eta egoera horrek izan behar du, ordezkapenak iteko araudin, uko justifikatu bezala onartzen da egoera bat. Ezin da izan kalen nihon eta hankapuzkau zait eta ez noa lania. Ez, izan barra dauke ustekabezko egoera bat borondate sortu ez dana, eskaera epe hasi baino 3 egun lehenautik jabetzain bitarten eta bai uko justifikatu bezala onartzen dan egoera bat izan behar dela. Bale? Eta distantzigatik ezin izango da ukoen, osake kontuz. Venga, lan kontratu formalizatzea, bale, jabetza hartzea eta kontratazioak 2023ko iraien batetik aurreako ondoriok izango dituzte, eta kontratu formalizatzen danen, sexu delitu gilen erregistro zentralea konsultatzeko baimena eman barko dugu, ikusteko ez dugu inongo delituik eta olako gauzak, bai? Eta hortaz aparte, kontratue formalizatzen danen, fisioterapeutak kolegiauta eman barko duek, kasu honetan ez digu aurtengo ez digu eragiten, ez daudelako esleipen honta dituta, baina beste urte batutako jakin dezazun, bale? Venga, prozesu honen ingurun arazo bat baldin badaukeu, prozesu inguruko zalantzak, telefono hauetan, bale? Eta aplikazio informatikokin arazo teknikok edo baldin baditugu, edo ez badiguzten irikitzen, edo ez egula agertzen beran, ze aukerak eta indeun, zirriborra ezin dutela inprima, bai? Olako arazo teknikok baldin baditugu, telefono. Venga, berriz jartzen dizuegu hemen datak, kasu honetan egongo gineke hemen, bai? Eskabideak aurkezteko epea, eta da, gure hezkuntza laguntzako espezialistan kasun uztaien 5-tik 7, 9-tik 3, eta zein hezkuntzako interpreten kasun, abuztuak 28, 29, goizeko 9-tik 9. Bale? Venga, animo denoi, eta sorte on. Venga, agur.